Egunon, txikitxus, zer moduz zaudete, zer moduz doazte artea? Bueno, laguntzak, begira, 37 egun, pilo bat, iaia 40, beitu, 3 eta 7. Oiek egun pilo bat dira, bai? Superondo egiten ari zarete, gustora zaudete etxean, ez da? Jolasten duzue, familiarekin egoten zarete, ez da, intzarra, ez da? Bueno, laguntzak, gaur ekarri dizuet ipuin bat, beitu. Bakizunera deitzen den? Polita. Zuek politak zarete, ez da? Bueno, begira norden polita, bebai. Sorgina pirulina. Ai ama, sorgina polita da? Ikusiko dugu ipuina? Venga. Begiak ondo ireki, itzi, ireki, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ondo ireki, Bale, ikusten dugu, entzuten dugu, eta izilik gaude? Venga bagoaz. A ber, sorgina. Lasai ez du beldurrik ematen. Begira, sorginaren itzala, ikusten duzue? Txanoa, bai. Erratza ere bazeukan, gogoratzen duzue? Ui, tilin! Norbaitek mezu bat bidali dio sorgintxoari. Ui, nori izangote da? Ogroa da! Beitu ogroa. Ez delako itxuzia den, ez da? Ogroak, sorginarekin piknik bat egin nahi du. Egingo duzu nirekin piknik bat, sorgina? Bai, noski! 3 puntual! Elkartuko gara erreka ondoan, bale, ogro? Bale, esan dio ogro. Sorgina urduri jartzen hasi da. Ai ama, itzordu bat ogroarekin, gogopilo bat dioskat bera ezagutzeko. Zer jantziko du dotore egoteko? Beitu, bere jantzi guztiak berdinak dira, baina denak frogatu ditu, eta etzetik pizka bat berandu atera da. Bidetik, urtsintxa aurkitu du. Kaixo urtsintxa, balakizu, ogroarekin geratu naiz. Eta horrela joango zara? Hain konkortua? Bizkarra zuzen jarri behar duzu. Hori zure makintxoarekin konpondu dezakezu. Eta pling! Sorgintxoak magia egin zuen eta bere bizkarra zuzen jarri zuen. Orduan, untxiarekin topatu zen. Kaixo untxi, badakizu, ogroarekin geratu naiz piknik bat egiteko. Eta horrela irango zara? Patata sudur horrekin? Hori konpondu behar duzu. Askoz politagoa egongo zara, sudur txiki batekin. Zure makintxoarekin konpondu dezakezu. Eta sorgintxoak, pling! Bere sudurtxua txikitu egin du. Eta jarraitu du bere bidea. Beitu? Bere sudurra txikia dago, eta bizkarra zuzen daramatza sorginak. Orduan, azeria ikusi du. Kaixo azeri, badakizu, ogroarekin geratu naiz piknik bat egiteko. Eta kokotz zorrotz horrekin joango zara? Hori konpondu behar duzu, Zergatik ez duzu magia egiten zure makintxoarekin? Eta sorginak, pling! Bere kokotza zuzundu zuen. Beitu? Sudur txikia, kokotz txikia, ezain zorrotza, eta sorbalda zuzen. Orduan, sagutxoa ikusi du. Kaixo, sagutxo, badakizu? Oroarekin geratu naiz piknik bat egiteko. Eta horrela joango zara? Esan dio saguak. Zeba? Begira zure ilea. Ahambre bat ematen du. Hori zure makintxoarekin konpondu behar duzu. Eta makintxoarekin, pium!
magia egin zuen, eta begira. Ile luzea eta volumen pilo batekin jarri zuen Zorginak. Orduan, ogroaren gana heldu zen. Kaixo, ogro, hemen nago. Zu nor zara, ez zaitut ezagutzen, ni Zorginarekin geratu naiz. Baina, Zorgina ni naiz, ogro. Ez, zu ez zara Zorgina. Zorgina konkorduna da. Eta patata sudurra dauka, eta kokot zorrotza, eta alambrezko hileak. Zu ez zara Zorgina. Orduan, Zorgina konturatu da, kasu egin dionez, azeriari, sagutxoari, urtsintxari eta untxiari, ja ez duela ematen Zorgina. Eta ispiluan begiratu denean, beitu. Ai ama! Hau piura, zelako itxusia! Eta begira, ogroa joan egin zen. Ez, ni Zorginarekin geratu naiz. Baina orduan Zorginak magia egin du, beitu. Pling! Eta berriz ere, konkordun jarri da, patata sudurra jarri du, kokotxa, eta bere hilea berreskuratu du. Animalitxo gaizto hauek, zergatik esan diate aldatu behar nituela gauza guzti horiek. Zorgina eta ogroa bazkaltzera eseri dira. Eta Zorginak ogroari galdetu dio. Ogro, gustatu zaizu jarri dudana bazkaltzeko? Bai, gozo dago Zorgin maitia, zer da? Urtsintxa, untxia, azeria eta zagoba. Eta ala bada, edo ez bada, zardadilla kalabazan eta atera dadila zuen etxeetan. Zer egin du Zorginak? Jan egin ditu urtsintxa, zagua, azeria eta untxia. Badakizu zergatik. Zorgina zerretu egin da. Beste animalitxoak esan diotelako polita ez zegoela. Eta hori gezurra zen. Badakizue geure burua onartu behar dugula eta asko maitatu behar garela. Eta baten batek esaten badigu, gure begiak itxusiak direla, edo gure sudurra potolo dala, igual jan egin behar diogu. Zozte duzue, ezin ditugu pertsona jan, ez da? Baina bai esan aldiegu gure sudurra asko gustatzen zaigula, edo gure hilea polita dala, baietz? Bueno, laguntzak, oso egun polita pasa, eta bihar berriz ere egongo gara ipuina kontatzen, bale? Agur lagunak! Faltan botatzen zaituztet!